Espainiako parlamentuak onartu egiten duela Euskal Estatutua da Euskal Aginte politikoa. Eta, zuri bakarrik, ordainez edo, kolaborazio horren adierazbide bezala, hiru jok, katoliko izanik, Bigarren Errepublikako gobernuko ministro bihurtzen da. Eta hor, gertatzen da, Euskal Herriko garaikide historian edo gaur egungo historian momenturik garrantzitsuena. Eusko Jaurlaritza bat, aginte politiko bat antolatzen dela, parlamentua ezin da bildu, Euskal Parlamenturik ezin da bildu, ez dagoelako ezelango baldintzarik, elgetan daude burukaldiak, eta Gernikan gobernu bat antolatzen da. Eta Eusko Jaurlaritzak aurrerantzean, 9 hilabetez, hartzen du gidaritza berri bat. Eta horrazten da beste fase bat. Eta gobernu hau, azpimarratu behar da, konzentraziozko gobernu bat da. Honela hasi zen Jose Antonio Agirre Lekubei Euskadiko lehen lehendakariaren historia. Gernikako aritzaren azpian esan zituen hitzek markatu egin zuten gizon honen bizitza eta herri baten patua, Euskal Herriaren etorkizuna. 1936ko urriaren 7an, Gernikako arbola zaharraren aurrean, Jose Antonio Agirrek Euskal Herriaren askatasuna defendatzeko hitza eman zuen. Milaka gizon emakumek aukeratua zuten haien bizitzak gidasitzan. Historiaren goraberak bere herritik urrun eramango dute, eta atzerrian emango du bizitzako zati handi bat. Baina sekula ez du bere herri okupatuaren askatasuna lortzeko itxaropena galduko.